bide emango diogu bigarren mainguruari. Bigarren mainguruan esan dugun moduan, beste lurralde batzuetan gizarte eskubideetarako sarbidea hobetzen saiatu den beste esperientzia batzuk aurkezten saiatuko gara. Adriana Martinezek moderatuko du, Apteseko kideak mainguru hau, beraz mesedez Raquel Uriol Itziar igo zaitezte gora eta mila esker parte hartzegatik. Eguerdion, guztioi. Bueno, muchísimas gracias por invitarme. Mila esker ona gonbidatzeagatik, moderatzaile moduan. Espero dut ez dela moderatu beharrik izango, baina agian bai bizkortu egin beharko dugu elkarrizketatxo hau. Eta aurkeztu diguzuen guztiarekin uste dut komeni dela beste esperientzia batzuk ezagutzea, beste ekimen batzuk. Izan ere uste dut interesgarriak izan daitezkeela tresna hau indartsuago bihurtzeko. Guztiok dakigu 21. mendean edukia zabaltzearen eta sortzearen auzia, eduki informatikoa sortzearen auzia, ezinbestean lotuta dagoela multikanaltasunari. Hortxe daude webak, triptikoak, diptikoak eta bestelako tresna digital ugari. Eta gizarte zerbitzuei ere eragiten die omnikanal izaera honek. Zaila da ordea, formatu eta euskarri guztietan egotea. Izan ere, besteak beste, Raul Onioanek esan duen moduan, eta gero ere pentsatzen dut kontaktatzen denean ere errepikatuko digula. Ez diogu, ez demorarik, ez dirurik, edo ez nahikorik behintzat dedikatzen, diseinuari. Eta Txemak dagoeneko esan du, zaila da ulertzea, arrakala digitalak adin guztietan existitzen direla, baitan natibo digital deritzen pertsona horiengan ere. Eta hori kontuan hartu beharra dago? Informazio eguneratua eta profesionalena izatea, eta uste dut azken galdera lotuta dagoela honekin, zaila da. Denbora eskatzen du profesionalek webguneak elikatuta izatea, eguneratuta. Eta galdera bat egingo dut. Eremu sozialean badago jendea ezagutza horrekin. Hausnarketa hau eginik, gauzatxo bat nahiko nuke. Hemen zaudeten guztion esperientzia horiek eta elkarrizketak berak balio izan diezagun ikusteko nola ari zareten dagoeneko baliatzen irtenbide digital askoren bidea, informazioa heldu behar den lekura heltzeko eta behar duen horrek informazio hori izateko. Behar duen euskarrian. Raquel, zurekin hasiko naiz. Raquel Agost, Jaume lehenengo unibertsitatetik dator, Benikarlo Binaros gizarte zerbitzuen laborategitik, eta gizarte zerbitzuen Valentziako sistema publikoaren katedrako zuzendaria da. Uriol Jane, iSocial Fundazioko kidea da, eta eskuhartzek sozialeko aplikazioen garapen koordinatzailea ere bai, gero azalduko diguzu zehazki zer den. Eta Itziar Peña. Eusko Jaurlaritzaren gizarte zerbitzuetako zuzendaritzan,
arreta telefonikoko eta digitaleko gizarte zerbitzuetan aritzen zara eta azalduko diguzu nola ari diren hori garatzen. Beraz, 5 minututan, bakoitzak, 5 minututan noski, konta ezaguzue zertan ari zareten lanean, zertan zaudeten murrilduta, eta gero egin dingo dizkizuet galdera zehatzagoak. Raquel, zergatik nondik dator zuen ekimena norentzakoa da, zein helburu ditu? Hemen aurkeztutakoa 4 urteko lanaren emaitza da. Laborategi hau Valentziako Generalitateak sortu zuen, lurraldean esperimentatzeko, eta lege berrian 2019an sortu zen, eta Benicarlo Vinaros, probintziaren iparraldean, eta Castelloko Aldundia eta Generalitatea murgildu ziren. Eta lurraldeko laborategi horretan, Castellon, teknologia berriak landu genituen lehen mailako gizarte zerbitzuari aplikatuta. Nola otu zitzaizuen teknologiari lotutako hildo bat jartzea, hori galdetzen digute askok, baina 21. mendean zer gertatzen da gizarte zerbitzuekin? Ikusgaitasun txikia daukagu eta komunikazioan zailtasunak ditugu. Eta hori oso ohikoa da, oso komunenean lantzen dugu, oso lotuta daude lurraldea, administrazioa, eta bar. Kide eta talde guztiek hartu dute parte, eta bot bat diseinatu guztien artean, hau da, adimen artifiziala, garatu dugu gizarte zerbitzuen inguruko informazioa emateko. Social bot deitu diogu, eta da, hain justu orain aurkeztu duten aplikatiboa, baina beste euskarri batean, beste formatu batean, bankuan daukagun formatua, hegazkin edo tren txartela erosteko daukagun formatua, horri jarraituz egin dugu. Eta hori zen gure lehen lan hildoa. Unibertsitate bat garenez, lehenik eta behin ikerkuntzari egin genion barkatu. Ikerketa bat egin genuen jakiteko zertzegoen gizarte zerbitzuen eremuan teknologia berrien arloan. Legearen sarrerak kategorizatu genituen eta lan egin genuen. 400 sarreratik gora izan ziren informazioa, webguneak, txatak eta abar. Gizarte zerbitzuen eta gizarte zerbitzuen informazioaren inguruan hain zuzen. Ikusi genuen 49 webguneak zirela eta 6 bakarrik zirela adimen artifizialeko aplikazioak. Hor bagenuen, beraz lehen mapa, zegoenaren eta ez zegoenaren ingurukoa, eta orduan egin genuen jauzi. Hau da dagoena, esan genuen. Tartean ordea COVID heldu zen 2020an, eta 2020an ez genuen aurrekonturik izan laborategian. Baina unibertsitatean oso ekimen interesgarria jarri zen abian. Parke teknologikoan transferentzia antenak diseinatzen dituzte eta ikerkuntza taldeak sortzen dituzte parketako enpresekin hain zuzen. Eta horietako batean sartu zen gure ikerketa taldea. Enpresa batek interesa izan baitzuen gure jardunean eta ikusteko ea aplika zitekeen. Eta Social Bot enpresa Jaume I unibertsitateko startup bat denak bot inklusiboak sortzen hasi zen. Pandemian hain zuzen informazioa emateko. Eta hortik dagoeneko proposamen formal bat sortu zen. Hor topatu genuen nolabait esateko gure alderdirik teknologikoena eta hurrengo urtean beraz informazio hori egituratu egin genuen 2022an proposamen bat egiteko. Adimen artifizialeko proposamen bat, prototipo bat, bot bat. Han idea zen informazio orokorra eman alitzatea gizarte zerbitzuen inguruan. Eta hori bera.
egin dugu. Prototipoa webgunetan dagoeneko, Minaroseko udalaren webgunean dago, Benikarloko udalaren webgunean ere bai, baita Plana Alta mankomunitatean ere, udalerri oso txikien mankomunitatean, eta hortxe jarri duguk, egin duguk ahalegin handiena. Izan ere, udalerri handi horiek, 25.000 biztanletik gora du dituzte, bai Benikarlok, bai Binarosek, eta horregatik egin dugu ahalegin handiagoa mankomunitatean, baliabide gutxiago dituelako. Esperientzia pilotu hau jarri dugu martxan, beraz, erantzuna emateko behar jakin horri. Baina ikusten denaz gain, badago gauza bat ikusten ez dena, eta oso interesgarria dena, botaren dashboarda, metadatuak, big data, hobeto esan da. Hau dena oso interesgarria da, eta aplikazioak aukera ematen dugu guztia ezagutzeko. Aro teknologiko ora egiten ari gara jauzi, eta izan ere, gizarte zerbitzuetan, telefonoa hartzen dugunok, duzuenok, informazio asko du, baina pertsona hori ez badago, oso galduta gaude, informazio gutxi izaten dugulako. Gizarte zerbitzuetan, langileen errotazio handia egon da, ratioak aldatu direlako, landagunetan ere jende asko hiri aldera joaten da lanbila eta beraz asko aldatzen da langileen egitura. Eta orduan informazio hori erregistratuta gelditzeko sistema on bat da aplikazio hau, bertan gelditzen delako. Telegramerako ere garatu dugu sistema hau. Eta lanean hasten diren gizarte zerbitzuetako langileak, gehienetan emakumeak, honen bitartez, informazio asko dute eskura normalean izango ez luketena, eta hori ere oso garrantzitsua da. Oso ondo, mila esker. Uriol, zertan ari izarete zuek? Gure proiektua iSocial Fundazioko hainbat entitate kidek egindako eskaera batetik sortu zen. iSocial 16 entitatek sortutako fundazio bat da, Euskal Herrikoak eta Kataluniakoak dira entitate hauek. Eta 2018 inguruan kokatu behar gara, pandemiaren aurretik, migratzaile gazte ugari etorri zen orduan, eta Katalunian eragin handia izan zuen horrek. Orduan, hasi ginen gu hausnartzen. Planteatzen ea tresnaren bat sor genezakeen, errealitate horri erantzuteko. Hor sortu zen FLAP proiektua. Mugikorretarako aplikazio bat eta webgune baten euskarria da proiektu horren guztiaren oinarria, eta FLAP hitza dator hegazkinen egoetako pieza mugikorraren izanetik. Elementu horiek ahalbidetzen dute hegazkina airean mantentzea, eta metafora polita iruditu zitzaigun jakiteko edo irudikatzeko zer egin zezakeen aplikazio honek gazteak sostengatu ahal baitzituen edo aukera ematen baitzuen horretarako behintzat. Horregatik, FLAP eta app hitzaren arteko jolas horretatik sortu zen FLAP hitz hau. Lehen bertsioa sortu genuen eta nabardura bat egin nahiko nuke jardunaldi osoan aipatu diren zenbat gairen inguruan. Gai horiek izan dira aplikazio honen garapenaren gidari edo, eta horietako bat da, erabiltzailea bera izan dela oinarria. Izan ere, batzuetan ikuspegi profesionaletik tresnak sortzen saiatzen garenean, askotan ez dugula asmatzen, naiz eta zentralizatzen saiatzen garen arreta hori guztia erabiltzaileengan. Beti, nahi gabe, joera dugu horretatik aldentzeko.
Profesionalok beraz saiatzen gara asmatzen tresna honek balio izaten gazteentzat gehien bat, baliagarria izan dadila eta erabilgarria haientzat. Hortan saiatzen gara. Aplikazioaren xede nagusietako bat da dokumentazioa lainoan dokumentazio hori guztia gordetzea, mugikorra galduta ere esaterako dokumentazioa eskuratu alizateko, eta aplikazioaren bidez gainera erreferentziazko profesionalekin kontaktatu egin daiteke, gazteek haien profesional sare propioa sor dezaten. Profesionalentzat ere abantaila da orduan. Beste profesional batzuek egindako lanaz baliatu daitezkelako profesional horiek gazteak bere kutsakotor horretan mantentzen dituen dokumentu horitan adibidez sarbidea izan dezakeelako gazteak sarbidea ematen badio, behintzat, baimena ematen badio. Horretarako guztirako balio du aplikazioa, baina funtzio zehatzak aipatuko ditugu aurrerago, chat bat dago ere, hitz egiteko, ez da WhatsApparen antzekoa, agian handiagoa du Telegramekin, komunikazioa erabiltzaile izen baten bitartez egiten delako, telefono zenbaki ezberdinetatik egin baitaiteke, eta beraz gainera saiesten da zenbaki propioa ematea. Hitzorduak ere jar daitezke, bai erabiltzaileak eskatuta, bai profesionalak berak emanda, eta beno horrelako zertzela batzuk dira, baina azpimarratzekoa da eSocialen flap hau egiten ari ginenean ikusi genuela horrelako aplikazio bat oso erabilgarria izan zitekeela beste entitate batzuekin aritu ginenean. Niduz egin dugu beste aplikazio bat eta azken finean nolabaiteko klon bat da etxerikako pertsonentzat. Saiatu ginen hain zuzen sabaia eukitzearen edo etxea izatearen metaforatik apur bat urruntzen abiaren irudiarekin. Aplikazioen nukleoan gaude, oraindik ere erabilgarritasun eta funtzio gehiago ari gara txertatzen, gizarte zerbitzuen edo oinarrizko gizarte zerbitzuen beharrei ere erantzun alizateko eta horiek ere ase alizateko. Horregatik ari gara oinarriko gizarte zerbitzuetako profesionalekin lanean funtzio gehiago pentsatzeko bai erabiltzaileen, bai profesionalen erabilerarako egokiak izan ditezkeen funtzioak txertatu ahal izateko. Beraz, gazteekin ari gara gehien bat, etxerik gabekoekin ere ari gara lanean, eta etorkizunean saiatuko gara gizarte zerbitzuetan ere eragina izaten. Gogorarazi behar dut, materiala dagoela Socialbot eta Nidusen inguruan ez dugu bideorik erabili elkarrizketa ez eteteko, baina material guztia behatu zen webgunean dago jasota. Itziar, konta egozu. Zer egiten ari da? Saila. Nik uste askotan aipatu dela dagoeneko, hitzaldia askotan, zeinen garrantzitsua diren profesionalak gizarte zerbitzuen prestazioak zabaltzean. Eusko Jaurlaritzan, telelaguntzaren zerbitzuaren arduraduna gara, eta gehien bat telefoniaz ematen da, gaur egun zerbitzu hori telefonoz. Zerbitzua gizarte zerbitzuen zorroaren dekretuan jasota dago, eta zerbitzu honek jendeari aukera ematen dio, etxean era autonomoan bizitzeko, jakinda, segurtasuna izan da, badagoela norbait laguntzeko telefonoaren bestaldean. Zerbitzuen edotik, alaber orientazioa ematen zaie pertsonei,
beste baliabide batzuen inguruan, haien erantzunei, barkatu haien beharrei erantzuteko. Zentzuzkoa dirudi aipatzeak guk gure kanalak erabiltzen ditugula bestelako zerbitzuak edo eskuragarri dituzten bestelako prestazioak zabaltzeko eta haien berri emateko. Baina telelaguntzaren xedea hain zuzen pertsonen bizikalitatea hobetzea. Horretarako arreta pertsonalizatzea da asmoa, haien beharrak ondo ezagutzeko eta poliki-poliki egiten dugun lan hori hobetzeko. Hori guztia telefonoarekin egiten da, printzipioz. Egia da, etxez etxeko bisita asko egiten direla, baina esku hartze eta jarraipen gehienak telefonoz egiten dira. Gainera, telelaguntzaren erabiltzaile gehienak nagusiak dira, bakarrik bizi direnak, mendekotasuna aitortua izaten dutenak, gehienetan, edo gizarte isolamendurako arriskuan daudenak, laguntzak behar dutenak bakardade prozesurietan. Eta horregatik askotan bitarteko teknologikoetatik urrun xamar dauden horiengana heltzea ez da oso erraza izaten eta horregatik saiatzen gara telefonoz iristen. Gaur egun gutxi gorabehera ia 76.000 erabiltzaile ditu telelaguntzak Euskadin. Eta ohituta daude telefonoz egiten. Gutxi gorabeherako dei kopurua emateko, botoiaren bitartez esaterako arazoak dituztenean botoia sakatzen dute eta bestaldean langile espezializatu bat topatzen dute larrialdietarako edo informazioa emateko. Iaz gutxi gorabehera 350.000 dei izan ziren iaz. Baina erabiltzaileen arretako zentroan 800.000-tik gora izaten dira deiak urtean. Etengabeko kontaktua da beraz. Jendearengana telefonoz heltzeko dugun gaitasuna handia da eta konfiantzazko kanal bihur gaitezke beraz. Jendearen benetako egoera ezagutzen dugu eta ezagutzen dugu halaber gizarte zerbitzuen barruan zer zerbitzu behar dituzten. Horregatik oso tresna erabilgarria da. Eta baliatu egin beharko genuke. Horregatik uste dut omnikanalitatearen bideari heldu behar diogula. Kanal guztiak baliatu behar ditugu egokiena bilatzeko eta horre esaterako telefonoarenak garrantzi handia du bereziki kolektibo honekin. Estabas narrando el número de llamadas. Dei kopuruaz ari zarenean milioi bat eta 200.000 dei dira. Milioi bat eta 200.000 aukera jendeari adierazteko zer zerbitzu dituen eskuragarri. Kalkulatu dugu 25 esku hartza egiten ditugula pertsona eta urteko. Eta beraz, behar askori erantzuteko gaitasuna dugu izatez. Honek zen nahi du ere, arreta pertsonalizatzen ari garela eta zerbitzuak egokitu egin daitezkeela pertsona bakoitzaren beharretara eta egoeretara. Bidearen zati bat egin duzue beraz. Eta ziur baduzuela ideiaren bat arrakastaren faktoreen inguruan. Zeintzuk dira? Zeintzuk dira faktoreak arrakastaz komunikatu ahal izateko? Nik Itziarren azken adibideari helduko diot, botoiaren ari.
uste dut chatbot baten arrakastarako faktore nagusietako bat dela hizkera naturala. Beta fasean gaude, oraindik ere botak ikasi egin behar du. Aur bat da eta motore semantikoa abian jarri behar zaio. Valentzieraz, botoiari botoitxo ditzaio, botonet valentzieraz. Hori botean egokitu egin behar da, botak ondo erantzuteko. Oso egokia da adibidea, esaterako jendeak botonet esaten dionez, robotak ezagutu egin behar du esaterako. Inork ez du teleasistentzia esaten, telelaguntza. Inork ez du esaten, telelaguntza jarri didate etxean. Jendeak dio, botoitxoa jarri didate. Eta hori gako garrantzitsua da, hizkera egokituarena. Eta gure kasuan, zerbitzua natibo digitaletara hurbiltzarena ere, bere biziko indarra hartzen duen faktorea da. Jendaren mailan egon behar dugu. Eta adimen adimen artifiziala baldin bada faktoretako bat, aplikatu egin behar dugu, erabili egin behar dugu. Beste arrakastazko edo hobeto esan da, arrakastarako faktore bat da, aurretik informazioa emanda profesionalei informazioa errepikatzea alde batera utzi ahal izatearena. Beraz, jendea profesionalen gana informatuago heltzen baldin bada, profesionalak lana eraginkortasun handiagoz egin ahal izango du, ez duelako errepikatu beharko etengabe behin eta berriz esaten duen informazio hori. Interdisiplinartasuna edo disiplinartekotasuna oso garrantzitsua da. Eta ulertu behar dugu, bota osatzen dugun, edo botaren lantaldea osatzen dugun talde bakoitzak gaitasun ezberdinak dituela eta ekarpen ezberdinak egiten diola chatbotari. Ekarpen bakoitza ordea ezinbestekoa da. Eta baliabideak izatean noski, hau guztia eskuragarri jartzeko hori ere ezinbesteko faktorea da. 2019an planteatu genuenean ez genekien nora gindoa zen, baina onaino heldu gara horri guztiari esker. Hitza hartuko dizut. Eta gauza asko datorzi durura. Gauzun hartuko nuke nola heldu garen ona arte zeintzuk diren puntugakoak ona heltzeko. Erabilgarritasunaz ari ginen lehen hitzaldian, eta kide batek beti honako aipatzen du. Perdona, traduce eso que has dicho. Perdón, tradúcelo. sí. Vale. El beta. Luego lo ha dicho la consejera, además. Itzuli mesedez UX-UI kontzeptu hori. UX-UI eta erabilgarritasuna gauza bera da. Oso termino modernoa dirudi, baina egunerokoan egiten dugun hori da, aplikazioa erabiltzen dugunean egiten duguna. Normalean, bankuetakoak adibidez oso ondo aritzen dira. Salerosketetakoak, horietan oso ondo funtzionatzen dute. Hori guztia da UX-UI den ikerketak dakarrena. Erabilgarritasuna modu errazean, heltzea guk nahi dugun lekura. Disiplina horrek lagundu behar digu, hain zuzen, arrakala digitala suntsitzen. Ez da posible, arrakala digitala zaritzea etengabe, jakin baldin badakite adineko pertsonek ere kanala aldatzen esaterako telebistan. Hori izan behar dugu buruan apur bat. Erraztu egin behar ditu aplikazioak, erabili behar dituztenek erabiltzen jakiteko. Eta hori topatzen dugu
aplikazioa sortzeko prozesu horretan guztian. Momentu batetik aurrera badirudi funtzioak definituta daudela eta listo dagoela. Guztia azken finean borobilduta dagoela, nolabait barrunbe guztiak eginak daudela. Baina gero agian inork ez daki zein botoiri eman behar zaion, hori da erabilgarritasuna edo Wixui hori. Dena den uste dut garrantzitsua dela, hori ez da inoiz amaitzen. Hori erabili behar duten pertsonekin kontrastatu egin behar da. Baita profesionalekin ere, harta ematen duten horiekin. Eta ez da prozesu erraza. Mundu guztia ez dago prest gauza berriak probatzeko teknologiaren alorrean. Horregatik, horrelako edozein erreminta baratzean ezin da baliabiderik gabe gelditu. Bestela, horrelako gauzak hil egiten dira. Eta oso faktore garrantzitsua da hori, kontuan hartu beharrekoa. Atzo, gai sozialetan oso aditua den pertsona batekin aritu nintzen hizketan, eta pasadizo bat kontatu zidan, pentsarazi egin zidana. Esperantzaren itxaropenaren telefonoaz hitz egin zidan. Ez dut ondo ezagutzen, telefono honen irismenaz, ez dakit estatu guztira heltzen den nala ez, baina oso adibide baliotsua izan zen. Esan zidan WhatsApp kanala ere txertatu zutela, zerbitzua behar duten horiekin komunikatzeko, eta horrek aukera eman duela. Suizidioaren prebentziorako deitzen duten gazten kopurua hasi egin dela beraz. Horrek erakusten du aldatu egiten dela hizkera, aldatu egiten dela kopurua heltzeko moduaren arabera. Eta pentsarazi zidan, profesionalek ezinbestean aldatu egin behar dugula, gure aritzeko modua, eta kanalak aldatu egin behar ditugula, jende gehiagoren gana heltzeko. Badago sektore bat gizartean gutxiago deitzen duena, gehiago erabiltzen duena WhatsAppa, eta beraz guk hurbildu egin behar dugu gizartean gehien erabiltzen diren kanal horietara. Hori iradoki du Raulek ere bere hitzaldian, ez da? Kanal bat proposatzen dugu agian, baina aldatu egin behar da, akaso proposatzen dugun zerbitzu horren diseinua, jatorrian. Itziar, niri asko gustatu zait Inigo Karitasetik hasieran egin duen bere hizketa. Bereiz egin behar dira dagoeneko zerbitzuetako erabiltzaileak diren horien eta erabiltzaile ez diren horien arteko tartea. Kasua ezagutzea eta profesionalek iradokizunak egitea zerbitzuen eta prestazioen inguruan, arrakasta elementu bete-betekoa da. Baina gizarte zerbitzuak askotan ez ezagunak dira. Eta jende askok ez ditu erabiltzen. Eta jende askok pentsatzen du egoera jakin batzuetarako direla eta ez edo norentzat, baizik eta kolektibo gutxi batzuentzat. Horri aurre hartu behar zaio. Egoera horretan zeure burua topatu aurretik gizarte zerbitzuen berri izatea ezinbestekoa da eta beraz faktore gakoa da edatze prozesu horretarako. Telelaguntzaren alorrean ere saiatzen gara edapen hori egiten eta lan egiten aurrez aurreko topaketetan, eguneko zentroetan eta aldugun leku guztietan aurkezpenak egiten ditugu. Egoera gertatu horretik profesionalek eta erabiltzaileek ezagut dezaten zerbitzu hau eta jakin dezaten erabil dezaketela. Profesionalekin ere prestakuntzak egiten ditugu, arreta zentroa ezaguna izateko eta haren berri emateko.
Eta azken finean helburua da zerbitzua ezagutaraztea. Eta uste dut, edapen horretarako funtsezkoa dela zerbitzuek ondo funtzionatzea. Eta erabiltzaileen asebetetzen maila handia izatea. Uste dut horrelakoetan ahokoa funtsezkoa dela. Eta edapen elementurik handiena. Ahokoa da adin hauetako pertsonekin edapen sistemarik eraginkorrena. Esaterako ikustea, zure bizilaguna oso pozik dagoela zerbitzu honekin. Ikustea zerbitzuak zenbat ematen dien erabiltzaileei sekulakoa da edapena lortzeko. Komertzialik onenak dira erabiltzaileak. Eta kafean aritu gara honetaz hizketan. Aipatu duzun honetaz. Gizarte zerbitzuetatik haragoko profesionaletara ere heltzea oso garrantzitsua da. Gipuzkoako farmazialarien elkargoarekin ere aritu gara. Farmaziak sekulako espazio garrantzitsua dira jendeari orientabidea emateko eta bideratzeeko jende asko behar duen zerbitzu horietara. Horrelako erremintak erabilgarriak izan daitezke profesionalentzat jendeari laguntzeko. Beste leku batzuetatik, farmaziatik, liburutegitik, edo bestelako espazio batzuetatik. Zer uste duzuzuk alor honetan esaterako telelaguntzarenean ez dela ondo egin? Zea akats duzu buruan? Nik uste informazio oso dinamikoa dela eta askotan uste dugu zerbait idatzita uste hutsarekin nahikoa dela. Eta etengabe freskatzea eta informazioa eguneratzea profesionalentzat ezinbestekoa dela. Horixe uste dut. Badago jendea prestakuntza jaso zuena, baina hortxe gelditu dena, ez duena aurrera egin. Eta hori eguneratzea oso garrantzitsua da. Baia semanita saileko sketch batekin oroitu naiz. Oskar Terola agertzen zen esanez eguneko Windowsaren milanoa. Gazteok ez duzu gogoan izango, edo etzen nuen biziko Windowsen hasiera. Windows lau, Windows bost, Windows 7, egunero, eguneratutzen zenia. Eta ezin dut irudikatu ere egin, esaterako legezko eta arauzko aldaketak guztiekin, zenbaterainoko lana den informazio hori guztia eguneratuta izatea denbora guztian. Askotan baliabide teknologiko asko erabiltzen dituguk, guk baino azkarrago eguneratzen direnak eta berritzen direnak. Eta oso zaila da beraz, baina oso funtsezkoa eguneratuta egotea. Teknologiaren abiada sekulakoa da. Iritzi bera alduzue alor honetan zuek. Nik uste dut jarraipenaren kultura sortu behar dela. Arazoetako bat da, informazioa ez dela egunean egoten, eta webguneak oso estatikoak dira, esaterako bot batekin alderatuta, elikatzen eta kontraelikatzen ari direlako etengabe. Eta uste dut beraz, erreminta hauek erraztu egin dezaketela eguneratzearen prozesu hau. Nik gure kasuan beste zailtasun batzuk topatu ditugu. Zehazki jakin nahi dugu, edo hobeto esan da jakin behar dugu, zertarako behar dugun bota gizarte zerbitzuetan. Oda, jendeak esaterako sarbidea izatea 24 orduz, 7 egun astean, eta atea etengabe irikita egotea botaren bitartez. Irisgarritasuna ere oso faktore garrantzitsua da. Chatbot inklusiboa behar dugu, ahozkoa, testuzkoa, eta ikusmen urritasuna dutenek adibidez,
erraztasuna izatea, webguneak arakatzeko oso zaila izaten baita haientzat, itemka aztertu behar dutelako. Bot batean nahi duten galdera egin dezakete, eta galderak doitzen dituzte nahi dutena jakiteko. Askoz bide azkarragoa da, jende honentzat, chat bat. Aurrera ginen aurretik, zer da beta fasea? Beta fasea da, eraikitze fasea, ikasketa fasea. Betan gaude, bota iriki delako, baina oraindik ere entrenatzen ari delako jendearekin, jende teknikoarekin, eta egiazko jendearekin orain hasiko da entrenatzen. Lehenik eta behin agertzen da mezu bat dioena eraikitze prozesuan dagoela. Eta hori da beta fasea, ikaste fase hori. Beste zailtasun bat, oso garrantzitsua, da hasieran egin behar den denbora inbertsioa. Denbora asko inbertitu behar da hasieran, eta askotan ez daukagu denbora hori. Are gutxiago oinarriko gizarte zerbitzutako taldeetan dauden langileek. Ondo pentsatu behar da, beraz, estrategia bat diseinatu behar da, eta espazio bat sortu behar da, denbora inbertitzeko, kultura hori sortzeko, gero rendimendua lortu alizateko. Beste bi gauza tekniko aipatu nahi ditut. Sistema sozialen analisia falta da, horrelako munduetan, chatbotetan, ikerketa gehiago falta da. Eta horrelako bot batek mantentzelanak behar ditu. Atzetik beti enpresa teknologiko bat behar dugu, arazo teknikoa konpontzeko, alerta sistemak garatzeko. Ikusten ari gara zein hitz gakok eman diezagukeen alerta bat ezartzeko gakoa, esaterako indarkeriarena. Arazoen zuhaitzak ere diseinatu egin behar dira, ikusteko nora garamatzan erantzunak. Hori guztia landu egin behar da, eta lan saioak egin behar ditugu, batez ere, kontrastea egiteko gazteekin, ikasleekin, baina lurraldeko alfabetatze teknologikoarekin ere bai. Programa horietan saio bat egingo dugu, txata proba dezaten, eta bestelako feedback bat eduki ahal izateko guk ere. Pentsatzen ari nintzen teknologiaz. Askotan mugikorren azken bertsioekin lotzen dugu. Guk ezagutza teknologikoa eta aurrerapena erabiltzen dugu mugikor sinpleagoetara ere heltzeko. Hor bai baitago beste arrakala bat erabilgarritasunetik harago doana. Hor alegin handia egin dugu, gailu zaharragoetatik ere sarbide bat bermatu ahal izateko. Eta egokitu ahal izateko. Eta kontuan izan behar dugu, terminal batzuen kasuan, eta asko gertatzen da gazteen artean, eta etxe gabe dauden artean, daturik ez izatea, ez da, baldin eta wifirik edo ez baldin badago. Beraz, hori erronka teknologiko bat da, daturik gabe ere erabili ahal izatea. Baina, aipatu nahi nuen ere beste zerbait, eta bada, alderdi bat desberdina dena gure kasuan, gure aplikazioan, ez da bot batean edo urruneko asistentzia batean bezala. Bot hau kasu honetan, bada tresna bat, guretzat zerbait funtseska bermatuko duen, eta da profesionalekin kontaktuan jartzea. Ezin da ordezkatu profesionala. Eta egiten duguna da, pertsona gerturatu inguruan dituen profesional horietara. Garrantzitsua da ikustea ere, nola gerturatu ditzakegun profesionalak tresna digitalen bitartez.
Aurrekoan banengoen profesional batekin hitz egiten, psikologo batekin, eta hitz egiten genuen hain zuzen ere loturen garrantziaz, eta lotura mota daude, badago lotura identitario bat, espazio seguru bat edukitzea, eta horretan ongi gordeta edukitzea zure dokumentazio pertsonala, ez da, hori beharrezkoa izan daiteke, eta zoragarria izan daiteke, ez, dokumentazioa lapurtzen dizutenean antxitate izugarria sortzen delako. Hori batetik eta bestetik, zer garrantzitsua den profesionalekin lotura bat edukitzea, gertu edukitzea, telefono dei baten edo mezu baten beste aldean hori oso garrantzitsua da. Guretzat ezinbestekoa eta garrantzitsuna hori baita profesionalaren eta pertsonan arteko lotura eta kontaktu hori. Eta horri dagokionez, profesionalen arteko aldaketa kultural hori, lehen aipatu duzu, eskatzen du kulturak egiteko moduak dinamikak aldatzea, ez da, antolatzeko moduak. Nire iritziz hori sektoreka doa. Kaleko profesional horiek badutenak lubiziko kontaktu hori pertsonekin oso okituta daude, oso ohituta daude, eta deontologikoki ezin da esan, ez, baina sakelako telefono pertsonala ere baduzu, ez da, eskatu egiten dizutelako, eta hori hor dago, bulegotik kanpoko zerbitzu horietan. Bulegotik barne, hor zailagoa da, ez, lehiatilak oztopo bat dira, ez da, administrazioarekin edo zein erakunderekin hor lehiatiletan hasten dira zailtasunak eta oztopoak, hor iaia profesionalaren borondatearen mende dagoela esan genezake. Egia da dena den, gizartea hor dagoela, eta pixkanaka horra iristen ari garela duela urte asko nire gurasoak, nire aitona amonak, ez ziren ausartzen txartela erabiltzen ere, ez da? Gaur egun manditugun jauziak handiak izan dira arlo horretan, eta iruditzen zait hori garatzen jarraitu behar dugula. Por la tarde... Arratsaldean, orain edukiko dugu tarte bat pintxoren bat jateko, baina ez adoan, gero arratsaldean lanean jarriko gaituztelako. Baina, hori egin aurretik mahai honetan pixka bat aurreratu beharko dugula arratsaldean egin beharreko lan hori. Ikusi duguna ikusita. Aurkeztu digutena ikusita, naka aurkeztu duna ikusita. Zer iradokizun egin diezazkiok tresna horri? Zuek duzuen eskarmentua ikusita. Nire ikuspegitik tresna oso landuta dago, ez da, pentsatu da, oso ongi zorron aldetik eta pertsonen aldetik. Barkatu baina mikrofonoa erabili beharko luke ongi entzun ahal izateko. Itxero mikrofonoa emango dizute. Por un lado, Batetik, Rakelek aipatu duen zuhaitza dago, ezta? Etzen erraza pentsatzea zeintzuk ziren adar guztiak, ezta? Bilbide hori guztia aurreikusi behar duzu. Beraz, zuhaitz logiko bat pentsatzea, ezta? Prototipo bat gero bide guztia posible egiteko, zuhaitz hori pentsatu genuen eta diseinatu genuen. Eta gero badago ogi papurren bideen aukera hori, ez? Erakutsi dizuetena. Baina galdera zen nolakoa izango zen sarbidea zuhaitz horretara, bai? Pertsonak sartzean galdu ez daitezen, ez da? Bestela ez lukelako ezertarako balioko. Beraz, zuen aplikazioan ikusten dugu eskatzen dela sarbide pertsonalagoa, bestuagoa, kasu honetan irekiagoa da, baina zalantza bat genuen
Eta bazegoen bot horrekin, chat horrekin edo agian telefono bidezkoarekin lotutagoa. Eta nire galdera da, aldez aurreko lan hori, zuaitzarena, bideak diseinatzearena, beharrezkoa da eta testuen konbertsioa. Beharrezkoa da gero hori elikatzeko, jada duzuen hori elikatzeko? Bueno, nik ikuste dut hori dela aldez aurreko lana, edo hori egiten duzu, edo hori egiten duzu, ez dago besterik, ez da? Baduzue, oinarria. Egiturazkoa falta zaizu, ez da? Baina baduzue, behar duzu, gauza bada, zer plataforma erabiltzen duzun, baina edukia zuk jarri behar duzu. Eta edukia egituratuta duzue. Kontzeptua behintzat. Eta horrere sekulakoa dago, ez bai, gauza bera pairatu ditugu azkenean, ez? Micrófono. Sí, pero no te oyen el resto. Ahora llega. Bai, mikrofon hori gabe bestek ez zuten zuten. Vosotros estáis hablando desde un punto de vista de... Zuek hitz egiten duzue erakundetik kanpoko ikuspegi horretatik, ez da, gero erakundeena dator, kontratazioa nola egiten den, eta modu horiek guztiek, moztuta dauden horiek, kanpotik errazagoa da, barruti baino, ez da, baina noski eduki behar dutela plataforma, edo bota, edo dena delakoa, ez da, hori eduki behar dute. Guk ikusi dugulako baliabide jartzen ditugunean, gero arazoak izaten ditugula, WhatsAppean eta barretan. Baina, erakundetik nola egin dezakegu, badelako ere erakundearen arazoa, ez da? Bota, WhatsAppa, Telegrama, dena delakoa edo behar dena jarriko genukelako. Nola egin dezakegu? Ez dut esan nahi, ez dugunik egingo, Bueno, hortxe dago koska, ez da, arazo horrekin eta horren gainean lanean urteak daramatzagu. Datuak, datuen babesa, aplikazio horretan administrazioak aukerak izatea, software as a service, lizentzien kontuak, tira. Arazo handia da. Arrazo oso handia da. Eta hemen, pixkanaka aurrera egitea izango litzateke helburua, ez da, pixkanaka, behintzat entitateetatik hasi eta aurrera egiten joatea. Eta ari gara lanean Kataluniako administrazioarekin aukera posibleak aztertzeko. Baina horrek beste mahai baterako emango luke, bai. Bai, beste galdera bat dago hemen. Eskerrik asko. Galdera baino iruzkin bat da hau. Zuke Uriol esan duzun aprobetxatuta eta Itziarrak esan duten aprobetxatuta. Profesionalak kanaletara, bideetara gerturatzea. Tira, nire iritziz erronka eskumenetan dago, ezta? Zer eskumen behar ditugu profesional horien esku. Eta jakinda gainera egunero galdetzen digutela izu, eta hau nola izango da, eta nola egingo da, ari garelako esaten badagoela jendea baduena kultura digital bat, akonpainamendu bat behar da oraindik ere. Beraz, pixka bat, konfiantza baliatuta. Hori komentatu nahiko nizoke. Hasi ginen 2013an eskumen digitalak diseinatzen eta identifikatzen, Europako proiektu bat zen, etxeko harretarako profesionala izuzeduta zegoen, 10 urte geroago sekulako lan egin dugu, prestakuntzarako, gaikuntzarako, eraldaketa digitala egiteko,
Hau egin dezakegu hirugarren sektore gisa nire ustez gaikuntzaren osagaia agendan sartu behar dugu eta ez da bat ere erraza izango. Ze erakundeentzat eta batez ere tamaina jakin bateko erakundeentzat. Bueno, no sé qué responderte más que darte la razón, ¿eh? Tira, erantzun baino arrazoia eman behar dizut, hor gaude eta hau realitate sozial bat da. Eta behar dugu gaitasun hori, eskumen hori behar dugu, ez da, digitalki hor egon behar gara bestela jendean galduko dugulako prozesuan. Edo jende baino gehiago jendearekin konektatzeko aukera hori delako bilatzen duguna, ez? Nola konektatu jendearekin? Badago beste galderaren bat, gogoetaren bat... A mí, por ejemplo, Niretzat adibidez, oso kezkatzekoa da, ikusita, eduki hauek, egin duzuen lan hori guztia ikusita, zuk ere kontatu diguzu hasieratik testuak, hizkuntzaren prozesamendu naturala, irakurketa erraza, hizkera argia, testu mordoa dugu, benetan aginik onartzen ez dutenak, zer profesional behar ditugu. Itzultzaileak, interpreteak, hemen aretoan ere badugunez interpretazio euskaratik gaztelaniara. Hori ere, bada komunikatzeko eta berri emateko guztiz beharrezkoa den zerbait ez da, eta ez ditugu. Edo oso jende gutxi dabila honetan. Osasun arloan, adibidez, badituzte berariazko langileak osasun arloko interpreteak baita ere testu inguruan adituak direnak, ez? Ez delako soilik hizkuntza baizik eta baita ere testu ingurua bada gauza lauago bat. Eta hor, adibidez, ikusten dugu itzultzaile interprete ez gain eta hizkuntzan espezialista direnez gain, herritarrak ere behar ditugula. Asko gustatu zait Raulen adibidea, ez da? Lan egiten dutela, ez gaitasuna duten pertsonekin testuak egokitzeko, zergatik gure hizkuntzak, gure ikuspegiaren arabera, aldaketak jasan behar dituelako, nik gauzak modu batera galdetzen ditut eta beste modu batera, ez da, beraz, disiplinartekotasuna behar dugu eta komunitatea ere sartu letra larriz, bestela berriro bakarrizketan arituko baikara. Eta horregatik gustatu zaita inbeste, ez, gai hau, eta hitz egitea ikasleekin, gazteekin, adinekoekin, elkarteekin, hainbat eremuetatik gainera iruditzen zaigulako hori dela sartu behar duguna. Eta elebidunak garenean, valentziera, gaztelania, euskara, hor tentu handiagoz aritu bergarauza hoiek zaintzen. Eta orain egia da, itzultzaile automatiko asko daudela, bota elebiduna da, zu valentziera zidazten diozu eta valentziera erantzuten dizu. Gaztelania zidatzi eta gaztelania zidazten dizu, hori automatizatuta dago, ez? Horre aurrera pauso handiak eman dira teknologiak ere laguntzen digu. Argi dagoena da, edozein proiektu, edozein ekimenek, bere arreta jasotzen duena, ez? Badago adibidez, teknologiaren garapenarena, teknologiaren erabilera eta zaintzarena, eta hor Excel batean, ez beti edukitzen ditugu, Excelak badago ere agian erabiltzailearen zati bat, ez? Focus grupak adibidez behar izatea, shadowing eta ingelesezko hitz horiek guztia beharko genituzke, ez da, ulertzeko zer bizipen dituen
pertsona batek oso teknologia sofistikatuarekin edo ez, telefonoarekin, 1.200.000 aldiz inpaktatzen duzu urtean pertsonen gainean. Beraz, ezakit beste galderari baote dagoen, bai? Bai, mikrofonoa helaraziko dizute. Kaixo, niri kostatzen zait ikustea gauza bat, gizarte berrikuntza hitz egiten denean, gizarte arloan berritzea hitz egiten denean, kosta egiten zait ikustea zeri eta nora begira ari garen. Azterlan askok zera baitiote, eta hau lehen aipatu izan da, ez? Normalean, gizarte babeseko sisteman, departamentuetan, egon oitira gabeziak. Ez da jartzen informazio nahikoa indarkeria matxistetan, indarkeria razistetan, eta horregatik normalean areriozkoa izaten da administrazioekiko lehen kontaktu hori, ez? Denok imaginatu dezakegu zenbat kasutan gerta daiteken zoazela eta ez dizutela sinesten eta abar. Beraz, arazoa ez da inbeste informazioa nola helarazi, baizik eta behin, demagun badakigula, existitzen direla gizarte zerbitzuak eta abar, oroar jende jakin ohi du, ez? Bueno, hori ere bitxia da, ez? Ukatu egiten dugu errealitate hori. Jendeari galdetzen badiogu, nik ere ikerketan dihardut, jendeari galdetzen badiogu, talde minorizatu batez ere galdetzen badiogu, badakite, badaudela baliabide publikoak. Beste gauza bada jakitea zehazki zeintzuk, baina lehen galdetu dut, eta jada ez dago hemen galdetu dian pertsona hori, baina kontuan izan behar dugu asko beldurra diotela gizarte zerbitzuetara jotzeari. Beraz, nire galdera da zer estaltzen dute teknologia jakin batzuek informazioa ematearen aurrean. Zer estaldezake teknologia batek zubilana egingo duen giza baliabide gehiagok estaliko ez duena. Bai? Leiho baten eta bestean zubilan egingo lukeen giza baliabide batek estaltzen ez duena. Zer estaltzen du? Zer estaltzen du? Agian baliabide ekonomiko eta giza baliabide gehiago eskatuta, estaliko genukeen teknologiaren beharri gabe ez da? Bueno, basieran edozein honetan zabali dagoen leiho bat eman diezaguke ez da? Pertsonek ordutegia dituztenez, bazin dituzte horiek eskaini. Eta baitere eskainiko liguke letra txikia idatzita dukitzeko aukera. Zenbait elementu iruditzen zait mesedegarria direla, lagundutzen digula beste teknologiak erabiltzak. Eta omnikanala aipatzen dutenean zer esan nahi du, hainbat kanal aldi berean, hau da, kanal guztiek batu egiten dutela. Ez dutelako bestea ordezkatzen. Konektatzeko modu gehiago eskaintzen dituzte. Eta egia da, nik batzuetan, gizarte zerbitzuetan adibidez faltan botatzen dudala mapa visual bat edukitzea. Hau da, ikustea benetan zer daukagun gizarte zerbitzuetan. Eta batzuetan abidibideak jartzen ditugunean niri zati hori asko gustatzen zait, ez? Adibidez, asko gustatzen zait, izenen metroko mapa Londresen, ez da, izena konexioak ikusten dituzu zuk erabiltzaile gisa badakizu non zauden eta nora joan nahi duzun. Eta mapa horrek izugarri sinpletzen du beldurra, kentzen dizu bideiatzeko, orduan oso erraza delako ulertzen eta interpretatzen. Mapa hori hasieran etzen horrelakoa, hasieran geografikoak ziren, kaleak zeharkatzen zituzten, eta baziren mapa oso konplexuak. Oso zaila jarra izan eta norbaitek esan zuen, bueno, lurpetigoa zeta, ez? Badago hemen garrantzitsua ez den informazioa. Hasierako mapatan ikuspegi geografikoki perfektua zen. Eta
askotan zati hori ere estaltzen zuten. Eta iruditzen gizarte zerbitzuetan batzuetan ere hori gertatzen zaigula, eskumenetan jartzen dugula arreta, kontingentzietan, eta iruditzen zait, batzuetan erabiltzaileak hori behar dutela, ez? Abeitu, hemendik joango naiz, eta aukera bat ditut, baina hemendik joaten ez naiz beste honetatik joango naiz, ez? Raulek aipatu du konektagarritasun hori, konektatzeko aukera hori. Nik beti faltan botatzen dut hori, grafiko bat edukitzea, metroarena bezalako mapa bat edukitzea, errazago ikusteko, eta benetan iruditzen zait kanalek beti batu egiten dutela, ez dutela kentzen. Eta hildo horretan lan egiten jarraitu beharko genukeela iruditzen zait. Eta aplikazio honek, egia da albidetzen digula nabigatzea nolabait, baina batez ere hasieran ez dakigu noragoa zen, ez? Mapa batek agian lasaitasun puntu bat emango liguke, segurtasun puntu bat metro hartzen dugunean bezalaxe, ez? Badakizun mapa eskuan izan da, ez zara galduko eta galtzen bazara edo geltokia pasatzen bazaizu, geltoki batera edo bitara izango duzula lotune bat. Bai, badakiz zein zaudela, baina gizarte zerbitzuak oso ezagunak izateari dagokionez, iruditzen zait jakin badagoela ez ezagutzen maila oso handia, ez da? Baina talde gutxituetan egia da ezagutza oso handia dela eta hori da arazoren zati bat. Eta estigmatizatuta daude, hain zuzen ere horrelako taldeetara lotzen zaizkielako, ez da? Iruditzen zait hor, normalizatu egin behar ditugula, eta gizarte zerbitzu horiek, gizarte babeseko beste zerbitzuen parean jartzeko, hezkuntza, osasuna bezala, beharrezkoa da ezagutza hori edatzea eta berdintasunez eta bermez eskaintzea sarbidea. Araz hori iruditzen zait hor dagoela, ez dut uste horrela konponduko denik, baina urrats bat iruditzen zait. Entzuten zait? Bai. Pixka bat erantzuteko ere ni osasunetik nator, farmazialarien Gipuzkoako elkargotik nator, eta guk adibidez, paziente bertara jotzen dutenez ere, ikusten dugun nola askotan etortzen zaizkigun tratamendu badela eta, baina oinarria bada gizarte zerbitzuetik datorren zerbait. Eta guk horrelako gauzaz ez dugu ideiarik ere. Horrelako plataforma simple bat edukitza jakiteko behintzat nola bideratu eta jakitea arazoa dela gizarte zerbitzuena, guretzat baliagarria da eta errazten digu gainera bideratzen lan hori. Egia da ezin garela sartu, prestakuntza ez dugulako eskumen horietan, baina behintzat zertzela batzuk izaten laguntzen digu jakiteko nola bideratu eta nola ez. Gero ja administrazioen langile falta eta hori beste arazo bat da, baina guri behintzat Gipuzkoako farmaziei dagokienez oso ongi datorkigu. Landa eremuko herri batzuetan alkatea eta farmazialaria laguna dira, baina hiri handietan ez da farmaziara datorzen pazienteek botika bat jasotzen dute eta oinarria ez da hori, ez? Beraz, horrelakoak eta digitalizazioak oso ongi datozkigu behintzat informazio gehiago edukitzeko. No sé si hay alguien más. Ezakit beste inork hitza hartu nahi duen. Ongi baderitzozue, jarraituko dugu galderen txandarekin, baina orain Raul egingo dizkiogu. Esnatuko zen, honezkero, gozaldu berritan egongo da, indar berrituta beraz. Muy buenas, Raúl. Kaixo, Raul. Kaixo, lagunok. Pixka berandu, baina, pentsatzen zuten diazuelan, ez eta atzerapen puntu bat dagoen. Entzun dugu zure hitzaldia eta lehenengo mahai inguruan izan ditugu 3. sektoreko eta arlo publikoko langileak, adituak
eta oso kezkatuta daude gizarte zerbitzuen berri ematearekin. Hori ikusita ere aplikazioaren edo aplikatiboaren proposamena, jakin ahal izateko zer zerbitzu dauden zorroan, Euskadiko gizarte zerbitzuen sailetik, zenbait, eta mai honetan ere zenbait bizipen ezagutu ondoren, horiek guztiek zuten oinarri teknologiko bat, baina guztiak baliagarriak izan dira guretzat, jakiteko zer egiten ari diren, adimen artifizialarekin, aplikazio zehatzekin, eta urrutiko laguntza bezalako zerbitzuekin teknologikoki agian ez da sofistikatua, baina telefonoa da erabiltzen den tresna, ezinbesteko tresna ez da. Eta agian orain, zuretzat galdera batzuk egiteko aukera balia genezake, ezakit konektatuta daudene, galderaren bat duten, edo hemen aretoan daudene, baina baten batek galderaren bat baldin badu Raulentzat, aurrera. Perfecto, yo estoy encantado. Bai, atsegin handiz hartuko ditut. Antes sí que me gustaría decir que... Baina gustatuko litzaidake esatean noski ezin izan duela jarraituko izjekin naiz, Baina duela ordu erdi edo konektatu naiz. Dena den, iruditzen zait aurrerapen teknologiko guztiak zoragarriak direla, baina oraindik egiteke dagoen iraultza zerbitzu publikoetan eta gizarte zerbitzuetan ez da iritsiko teknologiaren eskutik. Iritsiko da berrirudikatzearen aldetik, ez gizarte egitura horiek berrirudikatzearen eskutik. Eta hau esaten dut, batzuetan errazena delako teknologia baliatzea eta teknologian inbertitza pentsatuz hor aurkituko ditugula gure arazoen irtenbide guztiak, eta egia da teknologiak laguntzen digula, eskalatzen laguntzen digula, biderkatzen dituela gure gaitasunak ia beti nire bizipena behintzat konpondu nahi genituen pertsonak gizarte azpiegiturekin lotuagoak dira. Horrotzi nahi dute, ezin izan dut entzun dena, ez nukena inor zehazki interpelatua sentitzea, baina bai ideia bota nahi nuela. Eta hau esan da, galderari baldin badago, kritikaren bat, iradokizunen bat, edo ñabardura eskeren bat, atsegin handiz erantzuten saiatuko. Pues no veo levantada por ahora. Oraingoz, bai, esan behar ez duela inork eskurik altxa, baina bai, bat altxa. Buenos días, Raúl. Bueno, yo soy... Egunon, Raúl, Rafa naiz, Eusko Jaurlaritzan lan egiten dut, eta Madrilen egin genuen topo kasus proiektuaren bileraren batean edo topaketaren batean. Eskertu nahi dizut, zure parte hartzea, eta galdera bat egin nahi nizun. Pixka bat maila pertsonaletik eta erlazionaletik egin duzun zerbaiti buruz. Nola lor dezakegu hiru mailen arteko interakzio bat erakundeena, hirugarren sektorearena? Kontuan izan da asko dutela egiteko eta esateko, informazioari eta gerturatzeari dagokionez, informazioa gerturatzeari buruz, eta jada egiten dute, hurbiltzen diote informazioa jendeari eta komunitarioari dagokionez. Zuk zure aurkezpenean aipatu dituzu informazioa transmititzeko sare horiek, hartzaile beraiek dinamizatzen dituztenak adinekoek, adibidez, adinekoek kontatuz zer zerbitzu dauden. Nola egituratu, artikulatu hiru maila horiek sarean lan egiteko, sare polizentrikoetan lan egiteko, gero ikusita zenbat oztopo dauden maila instituzionalean. Eta egia da, gizarte langilea erreferentziazko eta funtsezko langile bat dela, profesional bat dela,
baina jendeak hainbat referentzia ditu, ez? Normalean oso lagunak, zure adinekoak, lagunak, ezagutzen duzun elkarteren bat, soilik informazioz ari bagara, ez balorazioaz eta baliabideak esleitzaz. Informazio soilik ari garela, kontuan izan da, zer gako ikusten dituzuzuk. Tira, ezakite gakoak, baina iruditzen zait zure diagnostikoa oso ona dela, ez? Hortxe dagoelako egiteke dugun zati handi bat. Baina, dilema horren aurrean baldin bagaude, diagnostiko horren aurrean baldin bagaude, asko egin dugulako, ez da? Asko aurreratu dugu kalitatean, zerbitzuen irismenean, eta orain gure arazoa ez da zerbitzuen kalitatea, baizik eta erakundetu gaudela. Beraz hori bada lehen munduko arazo bat, pixka testuinguruan jartzeko aipatzen dute. Asko bideiatzeko aukera izan dudalako eta batzuetan gu gabiltzan gauza hauetaz hitz egiten dudanean, nahi ez den bakardadeaz, eta horretaz, arraro begiratzen didate, ez? Eta begiratzen diate lehen munduko arazoa dituen horbaiti bezala, ez da? Baina hori esan da, esango nuke baietz. Gertatu zaigun gauzetako bat, eta gertatzen da erakunde publikoetan eta hirugarren sektorean, gehiegi erakundetu garela, ez da? Eta hor, gehiegi sistematizatu nahi izan dugu, gehiegi burokratizatu dugu, baita hitzaren adieraren onenean ere, prozedimentatzeko, prozesuak, eraginkortasun handiagoa lortzeko, efizientzia handiagoa lortzeko, nolabait afektibitate margina eta emozionaltasun margina galdu ditugu. Funtsezkoa da zerbitzu guztietan, baita ere gizarte zerbitzuetan edo batez ere gizarte zerbitzuetan. Iruditzen zaite espazio informal gehiago behar dugula. Behar ditugu espazio batzuk ez direnak hain normatiboak izango, formalizatuak izango ez direnak, eta horietan topo egin beharko genuke hirugarren sektoreak, herritarrek, administrazio publikoak eta erakunde zein formalek. Eta burura datorki kontu bat, agian ongi uztartu daitekena hitz egiten ari garen honekin. Nahi ezen bakardadarekin adibidez, bistakoa da, ezin zaiola arreta eskaini legea jartzearen ikuspegi klasiko horretatik, ez? Lege bat egingo dut, nahi ezen bakardadaren aurka, gero araudi bat egingo dut eta zerbitzu publiko bat jarriko dut noski. Horre botikariak, kokinak, bizilagunak, zer esan handia izango dute, ez da? Nahi ez den bakardaderen kasuan tokiko saltokiek, voluntarioek, ez da, soilik hirugarren sektoreko erakunde handiei dagokien zerbait, baizik eta baita ere erakunde informalei dagokien zerbait. Da iruditzen zait hor, asko dugula ikasteko eta asko sakondu dezakegula. Ni ere gizarte langilea naiz, beste gauza askoren artean akademikoki ere, filosofia ere ikasi nuen, harreman publikoak eta hor, baina badaukat background hori, ez? Gizarte langilearen hasierako background hori eta sentsibilitate horretatik ikasten dut eta eremuarekiko empatia horrekin. Iruditzen zait progresiboki galdu egin dugula inpaktu bat izateko aukera eta garapen komunitariora bideratzeko aukera eta aurkitu garela edo bihurtu garela tresna handi, zerbitzuak kudeatzen dituzten tresna, eta hor nolabaiteko giza dimentsioaren galera gertatu da. Eta hori nabarmena da, eta hori zor zaio gure erakundeen indarrari, ez dago gaizki, baina horrek eragozten digu, birkonektatzea, ez da? Eta hor, diseinuaren paradigma, galderari ez egitearren, diseinuaren paradigma aplikatzea, diseinuaren begirada, diseinu sozialarena, gizarte berrikuntzarena, oso interesgarri izan daitekeela. Zuk diseinatzaile batek bezala pentsatzen baduzu eta erazako horrela ikusten badituzu, beharrak ikus ditzakezu,
esperientziak eta zerbitzua pertsona jartzen dituzu erdigunean. Eta hori funtsezkoa iruditzen zait. Oraindik baditugulako zerbitzu publiko oso paternalista batzuen zantzuak, edo arrastoak. Eta ireki behar ditugu espazioak, laborategiak, lanerako taldeak, bestelako eremuak non aukera izango baitugu eskala gizatiarrago batean, afektiboago batean, arakatzeko. Nola garatu. Zerbitzuen belaunaldi berri hau ezakite, asko joan nahi zen gaietik, galdera ez da erraza, baina zuen aurrean ez egonda ere errazagoa da, aria galtzea, baina tira, espero dute erantzungo nizula ezakitakien horbete gehiago erantzi nahi du. Raúl. Eskerrik asko, Raúl. Raquel? Zuk ere zerbait esan nahi zenuen, ez da? Bai, oso interesgarri eritu zait eman duzun adibidea. Nola ingurunearen arabera, auzoaren arabera, ezaugarri sozioekonomikoak antzekoak izan arren, emaitzat desberdina direla eta hor sartzen da sare edo babes sozialeko sare hori, ez da, kapital sozial hori. Eta iruditzen zait batzuetan segmentu batzuk azten ditugula, sektore sozio-sanitario hemen dugu, baina arkitektura ere. Guk arkitektura teknikoko jendearekin lan egiten dugu, zaurgarritasun territorialeko txostenak egiten ditugu, irisgarritasunari dagokionez. Non sortu bizikiditzarako eremuak irisgarriak dira, zertan ari gara eta kontuan hartza ere, aldagai horiek guztiak, ez da, diagnostikoetan beti kontuan hartzen ez direnak, ez behintzat beharrezkoa den intentsitatearekin edo izan dezaketen intentsitatearekin. Oso ñabardura interesgarri eruditu zait, eta lurralde zaurgarritasunaz hitz egiten dugunean, gizarte zerbitzuetan oso garrantzitsu eruditzen zait espazio horiek eta ingurunearen testuingura kontuan hartza, ez dago soilik zerbitzuen mende, beste azpiegitura batzuen mende, ere badago. Eskerrik asko. Oso interesgarria iruditzen zait, hain zuzen ere, erabiltzen dudan 1985ko Chicagoko bero boladaren adibide hori agertzen den liburuan, badago oso adibide interesgarri bat, ezta? Eta iruditzen primeran datorrela zuzen ere aipatzen zenuen horretarako eta bada, nola diseinatzen ditugu ikastetxeak, kolegioak, ez? Espainian batez ere hiri eremuetan, hiri ertain eta handietan, nola diseinatzen ditugu, zu iristen zara, uzten dituzu seme-alabak, hor patio kanpoan eta bazoaz. Eta espekulatzen da diseinu berriekin badago New Yorkeko adibide bat, orain ikusten nahi izena, zeinetan ikastetxe batzuetan, adibidez alaba joan ikastetxean Espainia bezala da, baina hasi dira birdiseinatzen ikastetxeak eta utzi dute espazio bat, familiak, seme-alabak utzi ondoren geratu ahal izan daitezen berriketan 5 minutu dituenak 5 minutu eta 20 dituenak 20. Eta sozializaziorako espazio hori esaten dute funtsezkoa dela gizarte sareak sortzeko. Adibide baten batearren ez da, eta nola kasu honetan arkitekturak eta hirigintzak bultzatu dezaketen ala ez dentsitate sozial hori, ez da, sare informalak sortzeko ezinbestekoa den espazio hori. Eta horrela begiratzen hasten zarenean ikusten duzu hiria funtsean hiri garaikide bat badela presako mugikortasunerako pentsatutako eremu bat autoarentzat pentsatuta eta oro har ez dagoela pentsatuta ezinbestekoa den gizarte azpiegitura horietarako, zeinak gure bizikalitaterako ezinbestekoa baitira, baita garapen egokirako ere, ez da? Beraz, bai, hor iruditzen zait ere badugula zer eskatu, beste eremu batzuetan baina komplikatuagoa izango delako, beta horreko horiek jartzea gizarte zerbitzuetatik
iruditzen zait ere hor badugula gure zeregintxoa. Pregunta más. Beste galderaren bat? Comentario, reflexión. Iruzkinen bat, gogoetaren bat. Ez dakit streamingaren bidez galderarik edo iruzkini bagote dagoen. Pues, Bueno, Raúl, sekulako pintxoak galduko dituzu, sentituko duzu benetan, Baina, deskonektatu aurretik, bai, berriro eskertzea egin duzun ahalegina, konektatzeagatik, eta, bueno, galdera hauek erantzutegatik. Eskerrik asko. Honegin eta gozatu pintxo zoragarri berekin, ni Estatu Batuetako kafearen mundu izugarrira etzoliko naiz. Eskerrik asko, Raquel, Uriol, Itziar, Adriana, Raúl. Bukatzen dugu goizeko saioa. Despedimos el streaming porque... Streamingan daudenei ere agurra emango diegu, lan saio bat izango da arratsaldekoa eta horregatik ez diogu ikusi logikarik, streamingarekin jarraitzeari. 4 aretoan jarraituko dugu, 2. solairuan, jarraitu nahi duzueno, partekatzen dena den, edo zer gauza. Luntxa guztiontzat irekia da, eta zerbait mukadutxoa maitzen dugunean elkarrekin igoko gara. Hau da, ez zarete hona itzuli behar, baina elkarrekin igo gara beste aretora. Arratsalde arte.